itxera. Deitu du eta gaiari heltzeko pantailaren beste alboan dugu Unai Urruzuno EH Bilduko bozeramailea, kaixo Unai. Bai, honor. Menon, manifestazio nazionalera deitu duzue EH Bildutik, testu inguru berezi batean, ez da? Batetik investiduraren Madrilgo, Santzen investiduraren testu inguruan, horrez gain azaroaren hogeia atarian, ez da? Ba, Josu eta Santiren erailketaren urte urrenaren testu inguruan, Euskal Herria, herri antifasista badela aldarrikatzeko eguna izango da, zer aldarrikatuko duzu ese aski? Ba, bueno, aldarrikatuko duguna da, barkatu, entzuten da, ondo entzuten da. Ah, bai, bai. Aldarrikatuko duguna da, ba, bizka bat, oraintxe zuek, bueno, bizka bat ez, hitz egiten ari sinatenaren kontestuak markatzen du. Bai? Bai, Unai, jarraitu, jarraitu. Bai, eta da, ba, bueno, ez, euska bat estatuan bizi dugun egoerarekin, ez, bat egiten du nolabait manifestazioak berak hartuko duen itxura edo logika. Hemen erabat zabalik dago, eta ikusten dugu, zabaltzen den fase honetan, ba, are eta ba, aukera gehiago egon daitezkeela, benetan, lurraldete ereduaren inguruko eztabaida zabaltzeko, eta lurralde ereduaren eztabaidak, ba, nolabait, Espainian, estatuan, ez dakitez, nervioa ukitzen du, ez? Hori da muinan dagoena, alegia hemen 78an, bueno, operazio bat egon zen, ez? 78ko transizioa deituriko hori, eta horrek ardatz baten bueltan, ez? Artikulatu da, eta hori izan da Espainiaren batasun bana ezinean. Zantzu txikienak ere agertu hoi direnean, ba, horrek nola baiteko nervioa ukitzen du, horrek nolabaiteko mugimenduak eragiten ditu, eta nik uste dut gaur egunean, ba, bueno, Espainiako hainbat herrialdeetan, eta ikusten ari garen, ez dakit, ez, eskuinaren, ez, sektore atzerakoi eta erreakzionarioenen kaleratze bat, edo oldarraldi bat ikusten ari garenean, uste dugu guzti horren muinean azken batean hori dagoela, ez, estatu honetan, aitortu gabeko nazioak daudela, eta nolabait horren zutoin importanteena igual desegiten hasi daitekeenaren desegiten hasi edo eta gutxienik ezbaian jarri daitekeenaren zantzuak ageri hoi direla, ez? Eta guk uste dugu, ba, bueno, Euskal Herriak esan behar duela ba, bueno, nazio bat dela, ez hobea, ez txarragoa, ez gutxiago, ez gehiago besteak baino, baina gure etorkizuna propioki erabakitzeko herri bat garela ere, ez? Eta nolabait Espainiako eskerrari ere igual dei bat egin behar diogu zentzu horretan, ez? Eta da Espainian eskerra aurrera salea baldin bada, progresista baldin bada, eraldatzailea baldin bada, alako gaietan ezin du eskuina bezala aritu, beste bide batzuk eskainu behar ditu, jarri behar ditu mai gainean, ba kontu hauek erarik eta demokratikoenean eta zibilizatuenean konpontzeko, ez? Orduan, zabaltzen den fase honetan uste dugu aukeraz betetako, ba, bueno, agertokiak egon daitezkeela, eta aukerak diogunean, esan nahi duguna da, ezer ez dagoela, ezin daitekeela egintzat eman, ezer ez dagoela idatzita, baina, bueno, joku zelai bat marrasten dela, ba, bueno, guretzat, ba, favorablea izan daitekeena, eta hor jokatu beharko dugula, ez? Eta horrek eskatzen du, gure indarrak biderkatzea, bai plano instituzionalean, politikoan, sozialean, eta baita mobilizatzailean ere, ez? Eta larun batekoak, ba, bueno, pixka bat testu inguru horri erantzungo dio. Berriz ere, beste behin ere, manifestazioa zinera deitu duzue, aurrekoetan ba, lortu arte, edo abante lelopean, eta aurtengoan, ba, nazio bat gara lelopean ez da, gainera larun batean, txori abestia abestuko duzue, kantatzen den herri bat ez delako inoiz hilko, ez da?
Hori da, osea, hori esaten du kantuak berak ere, ez? Kantatzen duen herria ez dela inoiz hilgo. Guk, bueno, hautatu dugun txoriak txori kantu hori, ba, guztiok dakigu, ba, bueno, nolako, ez? Simbolismo politikoa, ez? Erakusten duen, eta bizka bat, Manifaren testu inauguratzeari gehitzen dizkiogun zertzeladei ere uste dut ondo erantzuten diola, ez? Guk alde batetik esaten dugu nazioa garela eta hori aldarrikatu behar dugula, baina horretaz gain esaten dugu bagarela nazio solidario bat eta egin nahi diogu zentzu honetan eta momentu historiko honetan, ez, keinu bat Palestinari. Eta hasieran esan duzun bezala ere, manifestazio hau beti egiten da azaroaren 20aren bueltan, alegia Santi eta Josuren erailketen urteurrenaren bueltan, eta aldarrikatuko dugu ere nazioa izateaz gain, nazio solidario izateaz gain, ba, bide oso luze bat egiten ari den herri bat dela eta memoria duen herri bat dela, ez? Orduan abestuko dugu bizka bat hiru eszenario horiei begira edo abestuko diogu Euskal Herriari, abestuko diogu Palestinari eta abestuko diogu Santi eta Josuri ere. Nazaren 18an Miribilla eta Zabalburu kalea inguruak betetzeko asmoa ez da, eskerrik asko Unai Urruzuno gurekin iztagatik eta hurrengora arte. Bale, basuei eta, bueno, nahi duzuen arte.